dira kaleak altxasun. Injustizia honekin amaitu behar dugulako, ez gaudelako ados eman diguten epaiarekin, gure seme alabak kalean egon beharko zirelako. Duintasunez beteko ditugu kaleak, altxasukoak aske oihukatuko dugu, eta bai gazteak, bai helduak, zita altxasun dugun martxoaren 24an, 12an, elkar ikusiko dugu. Zuen beharra dugu eta espero zaituztegu. Altxasukoak aske.